ze pasatzen da, nik aspaldidanik ja banuen karpeta bat historia horrekin, baiz? Itxasoa eta musika eta dantzak eta... Eta, bueno, ba, a ber, helduko diogu, ba. Eta ja, buru belarri sartu nintzen hortan, aukeratzen doinuak eta begiratzen alde batetik Azkueren kantutegia, eta Donostiaren Sala Berri, besteak, auspoa bilduma, aurre, ketzea, itxas historien bertsoak, eta gero nola, ezpa, gut zuzenian egindako landalana urtetan, ba, bereziki hor laro gehiagaren amarkadan asko ibili nintzen Gipuzkoako kostalde osoan, ba, musikak eta soinutosan jotzen ziren, eta nolako festak egiten ziren, da material asko zegoen, da horrekin ba, aukera, oza, nintzen ja selekzio bat, handi xamarra, eta gero ja, bos, pentsatu ze kontzertua, ordu eta laur den edo izan beharko zula, bos, beste aukerak eta, ez? Eta ja, bigarren hortan, ba, gutxi gora bera diskoan daukagune materiala ja horra agertu zen. Bertsio oso libreak dira, gure gustoz, gunei genuen bezala eman da, ba, bete respetuarekin, oski, ba, bueno, musika olakoa da, eta baina ez gauza hola zen eta hola emango dugu, ez? Gurea, derrepente, Lekeitiko kaxarrankak zeinek entzundu Xirularruarekin jota. Uain bizi den inorkez. Eta ez da seguran entzun. Xirularruarekin. Ordozkagu parrokilean, bi Xirularru jolea, bat kanpoaldean da beste barrukaldean. Eta dokumentazio ikusita, badaki Euskal Herrian tresna hori arrunta zela. Lekeitiko kaxarrankak txistuak, bai, Xirularru ere bai. Eta beste, bueno, beti gustatzen balima zaigu, eman bestela, ez? De musika oso aberatsa da, hor aurkitu deguna. Oso berezia da. Horren bila joan geha. Zeo zer eman behar degula berrila, ez? Eta hori aurkitu dugu. Hain aberatsa da, hor agertzen diren formak eta neurriak eta oso freskoa da jaso degun repertori hori. Oso gaurkoa da, o biharkoa ez dakit. Oso ituratua gaude, ba, musika oso ordenatua eta neurrietan, eta hemen oso neurri ezberdinak agertzen dira. Kantu batzuk kostatu zaigu guri ere, neurri horietan lasai ibiltzea, ez? Eta neurri horietan, zeta, karo, alako disko bat, alako lan bat egiten dezunean, saiatzen zera, alda neurrian behintzat, musika egiten, ez, dokumento bateak usten. Eta zuk disfrutatzen ez balin badezu horrekin, adibidez, ensaioak. Ensaioak izan dira, denok, hori bizitu dugu lauok, ensaiatzen ari gerala. Ensaio motzak, denak motzak egiten zaizkigula. Zeta ensaiatzen ari gerala, egiten ari gerala, asko gozatu dugu. Materiala fresko dezulako, ez dala betikoa. Zortzi konpasa eta alako erritmoekin, eta ez oso berezia dira.